Lula, ez da? Eta elefantea. Nor irabazi du? Nork irabazi du lasterketa? Elefantea behitu. Dauka ja jarrita txanoa, jertzea eta prakak, bai? Ordua Luisek esango du, nik irabazi dut, bai? Luten! Oier, behitu. Oier. Orain, gozaltzeko ordua da. Eta badakizun hor prestatzen duen maia? Luisek prestatzen du maia. Eta denetari daukate mai gainean. A ber, adibidez, zer dago mai gainean? Tomate! Ma... Marrubia! Marrubia, gozo ondo!